1948an sortu zen Israelgo estatua eta urte berean eskuratu zuen boterea Hego Afrikako Alderdi Nazionalak. Sionismoak eta apartheidak segregazio erregimenak ezarri zituzten arabiar palestinarren eta beltzen aurka urrenez urren. 1960an Hego Afrikako erregimen arrazistaren aurkako nazioarteko boikot kanpaina jarri zen abian, eta etenik gabe iraun zuen erregimena politikoki suntzitu arte. 45 urte geroago, 2005an, BDZ mugimendua, Israeli boikota, desinbertsioa eta zigorrak agintzearen aldekoa, sortu zen. Gaur egun ere, Palestinare herriaren aldeko borrokan jarraitzen duena. Epaiketaz kanpoko erailketak, torturak, zibilen aurkako bombardeaketak, milaka preso politiko, horra hor mugimenduak salatzen dituen basakeriak, zalantzarik gabe Israelen irudia eta interesak kaltetzen dituztenak. Horregaitik, Mossad, Israelgo Zerbitzu Sekretua eta baita Gai Estrategikoetarako Ministerioa ere, mugimendu horretarako liderren izena zikintzen ahaleginean dabiltza mendebaldeko herrialdeetan. BDZ zigortzeko lege bat dauka Israelek, mugimenduko kidei herrialdean sartzen debekatzen diena. Horretaz gain, baina, kontzert izeneko ekimena ere garatu du. 30 milioi eurotik gorako aurrekontuarekin eta antzeko zenbatekoa biltzen duten doaintzekin mugimenduaren kontra aritzeko asmoz. Nazioarteko eskumak ere bat egiten du Tel Avivekin. Maiatzean, adibidez, Alemaniako parlamentuak BDZ eta mugimenduaren aurkako ebazten bat onartu zuen, antisemitismoa egotzita. Baina badago beste konplizerik. Hala nola, prentza korporatiboa eta bereziki, Estatu Batuen lobby juduaren alde egiten duena. Atzealdetik, zenbait potentziaren babesa jaso zuelako iraun zuen Hego Afrikako erregimenak. Estatu Batuarena, Erresuma Batuarena eta Israelena ere bai. Baina areago, mendebaldeko hedabide askoren babesa jaso zuelako ere bai. Dozenaka urtez, Nelson Mandela terroristatzat izendatu zuten hedabide horiena. Gaur egun, termino bera erabiltzen dute Palestinako erresistentziaren buruak izendatzeko, edota DBZ mugimenduko militante ausartak izendatzeko.